Atxalde hon danoi, ongi etorri, eta, eskerrik asko lehenengo gauza, hitzaldi hau antola dutenei, eta nola ez, ikustea ordu hontan, jende kopuru hau, eta hendikan behar bat etorriko dienak, ez? Aurre ikusten da izen emateekin gehiago izango diela. Netzako oso pozgarri da, guraso bezala, interes hau, agertzea, edo kuriosidadea eukitzea, noa entzutea, ze kontatzeen, edo hausnartzea, edo... Ze iruditzen zait egunerokotasunean gaudela jarrita automatikoakin martxan, eta geldialdi hauek hartzea, nik behintzat baloratzeten zerbait da, ez? Aurkezten hasiko naiz, Nerea Mendizabal naiz, estuarra, eta gustatzen zait aurkeztea ama bezala. Ze gehien ikasten nahi naizena da, ama izan naizenetik. Bi seme ditut, 13 urte itea dihoa aztena eta 17 ingo ditu zarrenak. Eta, nire ikasketetan gizarte hezkuntzakin, psikopedagogiakin hasi nintzen, eta nire ustetan pixkat karrera hauek amatasuneak ere lagunduko zietelakoan, hartu nintzen nire limitazio eta ezintasunekin topatzen nintzela. Eta hortikan, naiz bilatzen beste apoio edo soporte edo ikasketa batzuk niretzako utileak edo baliotsuak gertatzen nahi zaizkitenak. Eta zentzu hortan, niretzako handiena izan da, indela 10-12 bat urte, komunikazioz bortitza, topo einun ustekabean. Eta hori deskubritu nunetikan, niretzako bukaezina izaten nahi da, ez? Gehiago ikasi, barneratu, praktikau, konpartitu, zabaldu, harreman guztitarako eredu badalako, modu, printzipioz simple eta zentzilloa, eta ziberian sakona. Baina, bai harreman guztitarako balio diguna, eta ni aztira baten, guraso bezala edo ama bezala topatzen joan banitzan, niretzako, uste nuna baina eskez gehiago topatu nun, harreman desberdinetarako zala, experimentatzen hasi nintzanean, ez? Orduan, gaur hemen esango dituten gauza gehienak, edo ia dana, komunikazioz bortitzean oinarrituta egongo da. Gaurko saioa konprimituta aukiko deu, ze normalean 2 orduko hitzaldiekin ibiltzen naiz, baina lauetan puntuan bukatu behar dut beste leku bat jateko, eta hau izan da bilatu duen tartea, hartzunen ere aukera egoteko. Orduan, bukaera badakitenez gehiago jarraitzeko gogoekin geldituko naizela, ezagutzen naiz. Hasieran esango dizuedia, bat-ematei kuriosidade gogo edo goze gehiago gelditzen bazaizue zerbait gehiago ezagutzeko, interneten, sartu zaitezte, daukazue komunikazio bortitza, erderaz komunikazio no violenta bezala ezagutzen den modeloa da, Marshall Rosenbergena. Nire web horrian, hartueman.com sartzen bazeate hor ere bilatuko zue artikulu batzuk, edo hemen sarreran ikusi baizue bideo bat, zutani jolasa da, indala 4-5 urte sortu nuna, bizko bat modelo hau praktikatzeko eta modeloenekin jolas egiteko ere modu bada. Orduan hor sartu zaitezte eta bilatuko zuen zerbait gehiago eta saltzatzen jongo zaten naiz lekura. Beraz, hori izan da, hasiko gea gaurko gaiakin, titulu bezala, ez da izenburu bezala jartzen daunean, errespetuzko komunikazioa, bizitzarako komunikazioa, eta batez ere gaur, zentratzen baldin badira guraso bezala, hona etorri baldin bazate, intuitzet inporta zaizuela, edo nahi dezuela, zuen harremanetan, seme-alabekin ere, harreman gertuko edo errespetuzko edo goxo bat izatea, ez? Eta liberian eraginkorra, pentsatzenik. Orduan, guazen lehenengo zutabeak jartzea, ez? Azten baldin bagea hausnartzen pixkat, zen olako seme-alabak nahi ditugu, ez eta asko zabalduko, gaurko denbora gestioa zaindu nahi etelako, baina polita izango zen, zuen gandigan ere, entzutea, ze bilatzen dezuen, zuen seme-alabetan, ze nahi ez zuen. Orokorrean, esperientziak, hainbat eta hainbat gurasoekin konpartituta, da orokorrean nahi ditugula gure seme-alabak izatea pertsona batzuk errespetua dakatenak,
arduratsuak dienak, autonomoak, pertsona jatorrak, empatikoak, solidarioak, defendatzen dakitenak, laguntza behar duten nahi laguntzeko prest daudenak, edo laguntza behar dutenean laguntza eskatzen dakitenak, bere buruarekin konfiantza dakatenak, kriterio propio dutenak. Batek eskua altxa dezala olako zerbait ez duna nahi. Ez du faiatzen guraso ez dela ez ezauten oindik inork, ez du nik nahi bere seme-alabak hori dana eta gehiago, izatea. Guain, hortaz aparte, ez du bakarrik bilatzen gure seme-alabak ez dakit nolakoak izatea. Nahi dau baita ere, gure seme-alabekin daukaun harremana, eta horratikan esan dizut, hemen bazaudete, zerbait bilatzen zuelako da baita ere harremanean. Imaginatzet, zueken nahi dezuela, zuen seme-alabekin harreman bat eukitzea, errespetuan, oinarrituta, elkarrekiko konfiantzan, oinarrituta, harreman bat elkar ulertuko zeatena, batak bestea kontutan hartuko ez zuena, harreman erraxa, harreman fruitua. Oker nabil edo batek ez zuen nahi olakoik? Ondo nijoa, bale, hau da, orokorrean guraso bezala bilatze deuna, eta goizian jaikitzen geanetikan, oheratzen gean arte, gauza bat bestean atzetik egiten nahi geana hori lortzeko. Bakoitzak gure estiloa, gure era, batzutan fortea, batzutan suabeo, batzutan estilo baten, beste batzutan beste estilo baten, baina egiten ditugun interbentzio guztiak edo gure jarrera bakoitza, dijua, biderauta, lortzeko nire seme-alabak konturau dadin, indezan, aldatu dadin, bai? Eta, harremanean ere, eta konbibentzian, familian, bilatzen daulako baita ere, erlazio mota bat, asetuko gaituna, disfrutoko duna, eta lasio dituko dena. Eta hori, egiten aizeate, ez zaitu zet ezagutzen. Baina badakit, egiten aizeatela, bideratzen zoaztela horra. Eta gauza asko egitetu gula, gure seme-alea bai, gure seme-alabatik espero dugun hori lortzeko. Eta egiten dituguna gaina, eraginkorrak eta balidoak dienak. Oinarri, azten baldin bada ikusten, bai, nik nire seme-alabekin harremanean jartzen nahi naiz konfiantza, jartzen nahi naiz errespetua, jartzen nahi naiz kariñua, baitasuna, goxotasuna, ulertzen, saiatzen naiz, eta ulertzet, eta entzute joet, eta niri ere asaltzet, eta asertiboki asaltzet, bira, hau ni hola, itxezu edo ez? Bai, noiz eite dugu hori? Noiz eiten dugu, respetutik itzen, goxotasunetik, kariñotik? Batek, animatizate? Ze baldintza behar ditut hori iteko? Ni lasaina honian. Ze gehiago, lasaina honian, presioik ez dakatenean, ze ez da berdina. Goizeko behatzitako eskolakarri behar baldin badet, edo meak ez bau jantzi nahi, edo ez du nahi gozaldu, edo, bai, momentu hortan ingoeten interbentzioa, edo larun bat goiz bat, den presioik ez dakatenean. Beraz, ni lasaina honian, presioik ez dakatenean, nire estado animikoak ere laguntzeitenean, estilo hortan egoten, aparteko gainkargaik edo egoera, kezkagarririk edo korapilatsuik ez dakatenean, orduan errexo ertetzeit. Eo inkluso seme-alabak errexa jartzen digunean. Ze ez da berdina, lehenengo aldiz ez bat entzutea gure seme-alabei, edo behin eta berriz da erabatea eta bestea eta ja 8. ezetza entzutea aurraren partetikan goiz baten. Ez dut berdin erantzuten lehenengo ezetzean edo 8. Ez? Orduan, hau egiten dugu, erlazioan jartzen dugu, errespetua, goxotasuna, konfiantza, ulermena, besteena kontutan hartzea, hori egiten dugu, eta aigea baita ere jartzen gure seme-alabei eta aportatzen balore batzuk, non behaiek ere errespetua izan dezaten, autonomoak izan daitezen, arduratsuak,
nik baldintza egokila dazkatenian, da baldintza horiek, bueno, faktore edo aspektu desberdinekin ikututa daude, baina hori dakaunean danok ite deu, eta ez dakazu hitzaldi batea, ikastor batea edo liburua irakurri berrikan hori iteko, naturalki erdetzeigu. Bai? Eta hori gure plateretako bat da, hori gu badaukau eta egiten nahi gea. Eta hori da honean, badakit, umei denbora eskaintzen diotela, entzute diotela, kontaktuak, besarkadak, badaudela, bere ritmoare errespetatzetela, klaro, ni presik ezakatenian, eta bezera, klaro egitela hori. Berezako importanti dien gauzak ere edo bere beharrak ere asetzen jutela, bere desioak ere kontutan hartzen eta integratzen saiatzen naizela, mugak ere jartzen ditutela, edo nereare, hori dana, gauza konkretuekin iti nahi gea. Bai? Oain, ze pasatzen zaigu nire baldintzak kaskarrak dazkatenian? Ze pasatzen zait denboran presioak inaonean, nekatutan naonean, kasuik ez diatenean egiten, ja ez da izemarran aldiz esan diotenean. Orduan, ze pasatzen zait? Baldintzak kaskarretan naonean, ikusi deu, ona dakaunean, entzuten denbora dedikatzen deiez, diburtzitzen naiz, eta hori ez dakatenean? Ogro bat jartzen dela. Ogro bat bezala jartzen gehala. Eta hori nola kanporatzea, nola manifestatzea ogro hori? Neria buiaka. Garrasika, buiaka. Gehiago, hori hartzunko estiloa zein da. Mehatxuak, garrasiak, mehatxuak, zigorrak, aginduak, gaizkinduna esatea, zein berko luken esatea, txantajeak? Baita, claro, nik lortu nahi bai zerbait eta ez bai lortzen, honetik eta goxo eta hola eta bestea, txantajeak, errudun sentiaraztea, petxu zureatikan, bera, kasu ingo gazenun, humoren esun ginen, oin dana uturka gaude, porque ez dezu kaso egiten, epaitzen, etiketatzen, eske alperrazea, eske beti zuratzetik bili berdet, konparatzen, pitu, zure naia jantzita dut, eta zu handilo gaitea eta handikan jantzi gabe. Bai ez dio entzuten, inposau ite jo, derrigortu ite jo. Atxa ezala ben eskua norbaitek hori ez baduin. Orduan danok dakau platero ontatikan. Bai? Bi plateretatikan. Baldintza hona dazkaunian. Badakigu iten. Gu bilatzen dugun harreman hori eta umei aporta nahi dion hori dana horrea bideratzen laguntzen digun gauza asko iteitugu, eta baldintzak askarretan ahonian, ez dakitenian nola egin bestera batea, orduan danok bilatzen ditugu gure moduak. Batentzako behar bada, estilo bat gehiago da, bagarrasiena, beste batentzako gehiago da erruak eta biktimizatzen eta besteai lortu nahian, xorro, beste batena. Estilo ezberdinetan, baina danok dazkau bi platera hauetatik. Bai? Guain, ze mezu pasatzen jo, estilo hontan gaudenian, ze mezu edo ze ikasgai ematen nahi geha gure seme-alabei. Bat izalaike, momentu batzuk badaude, heldu bezala, guraso bezala, oso zailak ite zaizkigunak, desesperatzen geanak, eta desesperatzen nahi zenean edo gatazka edo egoera hori konpontzeko modua da garrasiekin, txatajakin, zigorrakin, zure gainetik jartzen, derrigortzen, esigitzen, ordenak ematen, hori da konpontzeko modua dakatena. Eta beraz, iruditzen zaitu seme-alabak ez dauzkatela egoerak, gatazkatsuak, ez dakitena, beraien lortu nahi duena nolain? Bueno, horra egia ematen eredu bat, hori konpontzeko modutako bat, dala, edo modu bakarra, helduak batzutan dakauna, dala, bueno, inposatzen, zigortzen, garrasi egiten, bestearen gainetik jartzen. Bai? Beste mezu bat eman dezakeguna da, bueno, helduak, gurasoak, batzutan desesperatuta gaude, zinean gaude, baina nola
posizio baten gauden, autoridadea geanak edo botere gehiago daukagunak, aigea ematen mezu bat baita ere, botere gehiago edo goi posizio baten daona, bestearen gainetik jarri dezakela eta bestea dominau dezakela. Ze momentuz guraso bezala, oso tentagarria da, gure botere praktiko, funtzionala, psikologikoa, fisikoa, beraien gainetik jartzea. Bai? Klaro, gure seme-alabak badaukate. Beraien egonatan, desesperatzen dienak, ez zaizkidenak, egoera erresak egiten, baina beraiek erlazio konkretu batzutan bestearen baino handillo edo indartsuo edo boteretsuo sentitzen dienak. Orduan ematen nahi gehan mezu bat, da baita ere, indar gehiago edo boteretsuo edo posizio goiago baten daunak, bestearen gainetik jarri izakela, orduan gure seme-alabek ere, anai erre batxik jo baldin badoka, edo laguna hulago sentitzen baldin bada, edo beste izan gizen, hemen aldet nik, hola konponduzen dere gurasoak errorla jo, posizio goragokon daudenean. Eta bestetik beste mezu bat eman dezakegu baita ere, eta hau, pertsona askok, konpartitzen diate, gehien maite ditugun pertsonakin, baimendu gaitezkeela, min egin dezaketen jarrera eta jokaeretan. Eta askontan guraso bezala entzuten dut, esaten diatela, kastu mine badei, gehien maite dituen pertsonakin, orduan da, oborro gehiago edo gauza zatarrago esateko gai naiz, porque beste batek, edo, nire seme-alabak, edo bikoteak, edo, eztean pertsona batek gauza bera ingo bazian, ez dut berdin reakzionatzen. Askoz ere gehiago zaintzen dut. Eta orduan, gehien maite dituten nahi, edo konfiantza gehiago dakatenakin, zaska, hor dihoa. Bai? Orduan, hau da, eman dezakegun mezua, eta ikusten hasi gaitezkena da, garrasiekin, mehatxuekin, zigorrekin, exigentziekin, modu hortan, aigeanean, hasieran jarri deun, harremanian nahi genduna, elkar errespetatzea, konfiantzan oinarrituta, kariñuan, elkar ulertzen. Banan ikusi genezake, nola aginduekin eta mehatxuekin nahi naizenean, errespetua jartzen nahi naiz? Maitasuna, xamurtasuna, kariñua jartzen nahi naiz? Momentu hortan horrek ez duzan nahi, ez detenikan maitatzen eta errespetatzen, baina momentu hortan egoera hori konpontzen edo gestionatzen nahi naiz, kariñotik, xamurtasunetik, ulermenetik, konfiantzatik, hain naizenean esaten zer egin behar duen, zer gaizkin duen, hori espazio egiten, konfiatzet? Banan, txekea dezakegu, eta ikusi dezakegu, platera hau ateratzetenian, baldintzak askarretan hau nian, ostakitenian nolain, eta hau ateratzetenian, urrutiratzen naizela, harremanean bilatzen deten, altxor edo kualidade goxo hauetatik, bai? Guain, hola entzun da, zango dugu, eta hori ez da nina etena, baina eske batzutan, ez daki nolain, edo batzutan ez da beste moik, nire semeak edo alabak nahi kaso iteko, edo espabilatzeko, edo... Bai? Orduan, hemen bilau nahi baldin badeu, era hontako erlazio bat, gure seme-alabekin, eta badazpada, gelditu nahi dute, hau argitzen. Hemen aginduak, mehatxuak, zigorrak, hau da erabiltzen deunean, esan dut komunikazio ez bortitzean oinarrituko naizela hitzaldi honetan, eta beraz, komunikazio ez bortitza, bortizkeria, Marshall Rosenberg autoreak esaten zuen moduan, edo berak izendatu zuen moduan, bortizkeria ez da bakarrik jotzea, iraintzea, denok agresio da agresibitate garbi bat bezala ikusten deun hori bakarrikan etzun konsideratzen bortizkeria. Beraintzako bortizkeria zen, pertsona honen gandik urrutiratzea ingo naun edo zer gauza. Eta batzutan ez daukat jo beharrik edo iraindu beharrik urrutiratzeko pertsona honen gandik, ze batzutan igual begirada konkretu batek, edo isiltasun batek, edo komentario batek, eiteigu. Ez? Orduan, hau,
hau hartukoet modelo honen barruan bortizkeria edo errespetu hitza ez zaiten beste gustatzen eduki dezaken konotazio edo karga handiatik, baina bortizkerian barruan sartuko deu platero hontan esan ditugun danak. Konparatzea, zeren behar duen esatea, etiketatzea, epaitzea, hoi danak ere bortizkerian barruan sartuko ditugu hemen, oain, tarte hontan. Gero hemendik hartzen dagoen nahi ez zuen nahi, bale? Baina bortizkeria deituko jo edo errespetu falta hori deitzen dio hoi dana da honean, bale? Orduan, bilatzen baldin badeu kualidade hauek dauzkan harreman bat, lehenengo parada egiten hasi nahi nuke ikusten, eta ni neu nola tratatzen naiz edo ze pasatzen zain nei konturatzen naizenean nire ogruak gertatzeula. Edo behin eta berriz, aginduekin eta muturrekin eta bronkekin hain naizela gestionatzen, gehien maikideten harreman hau. Konturatzen naizenean, bai gila, hau ez daba, ni gehien nahiko nukeena, baino, hau da erdetzitena ezin de kontrolau, ez dakit nolain. Ze esate jot nire buruai. Nola tratatzen naiz ni? Eta ez dut gaur, gehiago zabalduko dialogoa, gero bukaeran, espero tarte bat eukitzea, ez da, dauzkatzuen galderak eta konpartitzeko, baina orokorrean nahiko gogorrak izategea, eta batzutan inkluso besteakin izan aitekena baina gogorrago, nik iteten hori ez zaitenian gustatzen. Ego petzatzeten ama batek edo aita batek ez liokela hola itzen behar, ez lukela hoin behar, edo gogorregia naizela, edo bigunegia naizela, hor sartzen naizenean, hasten naiz kritikatzen, neu, gaizkiain naiz, ez nuna hoin behar, zeatik jarren naizola, nire kulpatikan behitu nola daun, ai ama, hola segitzen badi maet, aurra, aberze pasatzen zaion, aberze... Bakoitzak jakingo zuen ze dialogo, aktibatzen zaizuen barruan, baino olako edo estilo hortako dialogotan ahonian, ikusizazue ez altzeaten nahi, zeuen buruakin, hau egiten nahi. Epaitzen, ni neu, nola iten nahi naizen ama bezala, kritikatzen, exigitzen, ez da gehiago, pazientzia gehiago kiberdet. Jazta, pazientzia gehiago kiberdet, esaten nahi naizenean, nahi naizaten gaizkiain naiz, pazientzia galduitet, eta exigitu nahi dio nire buruei, hau gehiago, nire papela gehioz galtzea. Beraz, neure buruarekin ere ez naiz, edo nire buruarekin ere bortitza izan algaitezke. Orduan, lehenengo gauza eta oin bai inporta zait, hemen hitzaldi gelditzen zaigun tarte hontan, esango ditugunak, konpartitu nahi ditutenak, pildora bat, eskaini nahi bali maizuet, alternatiba gisa, modelo honen barruan, nondik eta nola zer egin dezakegun gestionatzeko, hainbat eta hainbat egoera suertatzen eskigunak, guraso bezala, lehenengo alternatiba hortako lehenengo pildora bat nahi nuke jasotzea edo zuek sortzea, nola tratau naizeate zuek, errespetutik, goxotasunetik, ulermenetik, gustatzen eta izuen zerbait egiten dezuenean zuen seme-alabekin. Emagun, hauetako zerbait, zehamen danok esan deu, danok ite deula holako zerbait. Orduan, lehenengo gauzetako bat, hasi gaitezke behiratzen, danok hau iten baldin badeu, momentu baten edo gehiago, batean edo bestean, batzuk gehiago, beste batzuk baino, berdin zait, ez da, intensitate edo estilo desberdinetan izango alako. Lehenengo begirada, jarri ezakeguna da, nire buruai zesan nahi dioten, eta bakoitzak bilau, ez da, zuen formatuan, baino, izan daiteke, zerbait, goxoa, ulerkorra, bai, gaur garrasin det. Ze momentu hortan ez jakin izan, ez zerrobeago egiten. Hori izan da nire honena. Eta horrek ez du izan nahi, honena da nikan. Baina momentu hortan neukan egoera pertsonalarekin, edo presioarekin, edo kezkakin, edo agobioakin, ez dut jakin izan hobeto egiten.
edo gizakia naiz, humanoa naiz, eta beraz mugatuta nago, baldintzatuta nago, nire bizi esperientziekin, nire heziketakin, jasoetenakin, eta hau da, dakiten egiten edo jakindeten egiten. Eta pena mateit, edo preokupatzen hau, ez dakit, nola ze inpaktu eukidun, ze malabengan, edo ze inpaktu eukitzen nahi edan, erlazioan, eta behar bada hori ezten nahi, eta horren alde, jarraitu nahi dut, evoluzionatzen eta ikasten, bale? Zerbait berria ikasi nahi baldin badeu, edo evoluzionau nahi baldin badeu, goazen zerbait berria egitea, baina lehenengo ez ni neu zigortzen, edo errudun sentitzen, edo kritikatzen. Lehenengo begirada bat jarri dezakegu, ulermenetik, goxotasunetik, konfiantzatik, onarpenetik, niretzako. Ze batzutan nahi geha, nola ikasteten, errespetuekin eta bortitzaz izaten nire semelabekin edo bikoteakin, edo ez dakit zeinekin, baina ez dakit neurekin egiten hori. Besteekin egin nahi baldin badet, besteekin errespetutik eta goxotasunetik nahi baldin badet, hazi gaitezen geuretik, ze geuretik egiten baldin badakigu, besteekin asko zerrexu erten goit, eta autentikoago izango da. Zentzu daka honek? Orduan, hor uste izuet, tarea bat edo baizue, eraman dezakezuena, zer da nola esan nahi diozue zeuen buruai zer, edo ze jarrerarekin, edo dialogokin, olako zerbait, iten badet, edo olako asko iten badet. Lehenengo errespetuzko komunikazioa, bizitzarako komunikazioa neurekin hasi dadin. Bai? Honeaino, ez naiz gehiago geldituko hontan, naiz eta honek bere auki ezake, baina bai iruditzen zait, abia puntu importante badala lehenengo geure gandik ere hastea. Oain, guazen ikuste ardugun, eta nire seme-alabekin nahonean, azke batzutan ez bilatzen beste moduik, batzutan eske sinistuta nago gaina, ez da hola beste moduik, nire seme-alabak kaso iteko edo inbehar duten egiteko. Eta hemen, guazen ikustea baita ere, zerbait desberdina nahi baldin badeu, zergatik nahi deun desberdina egitea. Zergatik nahi deun evoluzionatzea, oinartekoak momentu batzutan ez baldin baliotzen, eta guazen honi ere hanka batzu jartzea. Orokorrean, imaginau, bikoteak, nagusiak, lagunen batek, zerbait eskatzei zuela zuei, aginduekin, mehatxuekin. Gogua ematei zue, pertsona horrei emateko eskatzen nahi zaizuena? Eta izue pasatzen, bera, itia petzatzen nuen, baina bastak egon asko itela, baina ez nahi joala itea. Ez, batzutan. Horrek esan nahi du, nik iteko probabilidadeak jetxi iteiala, besteak nahi, aginduekin, kritikakin, edo errun sentiarazten, edo egiten baldin badit, probabilidadeak berakadi joazte, nik egingo nuken hori egiteko. Imaginau, iteko gogo baldin banaukan, kendu ite mait, iteko goik ez banaukan, ze izangoan. Ordu puntu bat hau, hori guri pasatzen bazaigu, nik ere nire seme-alabei eskatzea baldin bani joa, aginduekin, mehatxuekin, kritikakin, logikoena pentsatzea, eta uste hemen ez daula inungo investigazioik betu berra, ber nola funtzionatzen dut, bestea ere gauza berdina pasatzeko, nire seme-alabai ere, aginduekin eta mehatxuekin, eta baldin bani joa, printzipioz gogoak beraka jongo zaizkio. Bai? Ordu puntu bat hau, eta beste puntu bat, pertsona batek beste heldu batek eskatzen baldin badigu hola, ze gogo dakazu ezuek, pertsona horren orduan, rollo honakin, bihotzirekian, feelinakin, hor gertu egoteko mehatxuak eta kritikak eta exigentziakin baldin badago. Irekita nago edo eitet. Berdin orduan. Honei, buelta mate baldin badio, galtzerdini buelta mate baldin badio, ikusiko dugu gure seme-alabai ere, modu honta eskatzen baldin badio, guretzako hain zentzuzkoa denak, justifikauta daudenak, hola eskatzeakin, gure seme-alabak ere, edo gure seme-alaben gandik ere, urrutiratzeko biderik aproposionean gaudela. Bai? Orduan,
Bi kriterio hauengatik, bi irizpide hauek izan daitezke arrazoietako bat esateko, ostras, eraginkorra ez da. Eraginkorra, en el sentido de harremanean gertu eta lehen osan deun irizpide horiekin eoteko aukeraztigulako posibilitatzen, eta niretzako importantea dan eta lortu nahi deten hortatik ere urrutira egiten naizelako. Vale? Osea, eraginkortasunatikan eta erlazioan bizi nahi den plenitude edo betetasun hortatikan, esan dezakegu, bueno, bai, batzutan ez dakit bestera bat egiten, o ez diterten, o ez jakin izan, eta lehen osan dugu, humanua gea, eta ulertu nahi dut hori bere, eta aldi berian, bueno, igual beste zerbait ere, nahi dut itea, eraginkorra izateko eta harremana zaintzeko. Bai? Bale, orduan, hemen, eta bakoitzak juntzat jezketeia bilatzen zuen egoera horiek, ezta? Bi galdera inditzazkegulako, gatazkatsuak edo, bueno, ataskatzen gean, seme-alabekin ataskatzen gean egoera horietan. Lehenengo galdera izaleike, zer da konkretuki nahi detena egitean nire seme-alabak? Ez du nahiten, edo diferente iteulako, edo ez da, zer da egin nahi detena? Eta galdera hau oso zentzillo emateu, baina batzutan erantzuna ez dihua egiten nahi gean galderakin bat. Ze batzutan, guraso batzuk galdetzen ditenean, zer da nahi dezuna? Ni nahi detena da, nire semiak, esirikatzea bera nahia. Erantzun hori ez da zer nahi dezuna egitea. Hori erantzuten nahi da, zer da ez dezuna nahi. Eta ja, ezkerreko hankakin hasten geha. Vale? Osea, galdera da, zer da egitea nahi dezuna? Ni nahi detena da, nire semea edo alaba, aserratzea nian, bere aserrea hitzakin adieraztea. Ze beste izango da, ni nahi detena ez jotzea. Ez. Ez jotzea da nik ez detena nahi. Nahi detena da hau edo hau edo hau. Vale? Osea, lehenengo galdera hori izangoa, eta ardun, hasizuek nahi baizuet izaten, zer da? Ni nahi detena hau, ni nahi detena hau, hau eta hau. Bigarren galdera. Ze arrazoik bultzata nahi dezue egitea zuen seme-alabak, zuek eskatzen nahi zaten hori. Eta guztakit galdera argi da hon, Ez zuek ze arrazoi dazkatzue zuen seme-alabak hori iteko. Ez da hori galdera. Galdera da, zuen seme-alabak ze arrazoingatik nahi dezue egitea, beak, zenrek motibauta nahi dezue egitea, errepa jasotzea, eskolako lanak egitea, anaia hola eta hola tratatzea, bai? Ze galderaren erantzunak pista asko mango diguia, plater ontatikan edo beste ontatikan kudeatu nahi deten. Nik erantzuten baldin baden, ni nahi detena nire seme-alabak, bere logela jasotzea, edo hortza garbitzea, edo dutxatzea, edo denalako hori, eta beak hori egitea, ze bestela, zigortua izango da, beldurra ez zigortzeko beldurretik nahi dut egitea, bestela errudun sentieraziko etelako, bestela lotxatu ingoalako, bestela sari bat emango diotelako, horreatik nahi dut egitea. Tamen nahi dezaten, ez dut horretik nahi. Bueno, aigeanean, bera, dana faltzen baldin bazu, geho, elaua. Hori esaten nahi nahi zenean, hain naiz bultzatzen nire aurrak dana jatea saria lortzearren. Bai? Orduan, zerrek motibatze jo jatea? Saria lortu nahi izatea. Esaten maiot, espaezu ikasten, etzea jungo, eta ginoa. Zeatik nahi dut ikasten jartzea? Bestela, hau da, umean lekuan jartzen baldin magea, esango nuke, bale, bai ningo, porque eske bestela gero nes jungo ez dakinoa. Horreatik nahi dugu egitea aurrak? Ez, bueno, galdera baten erantzuna izan daiteke hau, eta galdera horri erantzun dira zeioke baitare, zeatik, ze arrazoik bultzatan nahi egiten ere aurrak hori? Beste erantzun bat izaleike, ez, nina etenan, horitea, gustoz, hola hartetzi jolako, zentzua bilatzi jolako horrei, edo esaten ari natzaiona ere kontutan hartu nahi dulako, horrek bultzata
nahiko nuke egitea? A o B? Lehenengoa o bigarrena? Zerrek bultzata nahi dezu egitea? Bigarrena? Ja. Ba orduan, goazen berriz ikustea. Nik baldintzak askarretan nahonean, edo inkluso batzutan, konbentzitzen nahi zenean, ez espaio zigortzen, ez du ingo, esaten nahi naizena, edo espaldi madiot bronkai botatzen, ez du ikasiko hori ezin du lain, ze arrazoik bultzata egiten nahi naiz. Lehenengoa. Bai? Eta hau, inork ez dizela pentsa hau, gaizki da honik. Ez. Inork ez gaitu debekatzen, lehen esan daun lista hori dena, garrasiak, zigorrak, mehatxuak, ordenak, aginduak, esigentziak, horiek ibiltzea inork ez digu debekatzen, eta libre gea, eta gehiago izango nuke, beste modurik ez palima daukat egoera hori gestionatzeko, erabili. Ze gehiago eskatzen hau, autoritarismo eredu barruan sartu ditzazkegun estilo hauek ez erabiltzea, ze, ez hemen da zigortu ber, gaizki dago epaitzea, eta hori nola ez danin ber, orduan ez dut ezerraiten, eta orduan jute naiz, permisibidadea. Eta ez dut ezerraiten, eta umeak berak erabakitzen dudana, eta umeak ez denean ez dakin undaon. Bai? Orduan, hau ez da, platerontako ez da txarra dala, gaizki da, hola, ez. Da, momentu hortan, dakitenakin eta aldetenakin, ertatzeiten honena. Oain, honek ez nau eramaten, ni nahi deten eraginkortasun hortara eta harremanak zaintzera, bale? Orduan, ez dakitenean beste zerrein, amen, bide hau irikita do, eta erabiliko deu, jakinda, eta asumitzen, honek, faktura badakala, eta faktura hori asumitzet, bai, ez dakitenean da ezin detenean, behintzat, nik existitzet, eta behintzat nola edo ala, aurrai hain naiz markatzen, bera, Amerikonea, edo agola, edo, bale, eta ez errez baino, hobeto. Bale? Oai, nola ez duen betetzen guk, hemen, markau ditugun helburu horiek, orduan goazen ikustea, gustoz egin nahi baldin badeu edo berak ere zentzua bilatzen diolako edo besteena ere kontuten hartu nahi dulako, nola egin dezakegun bideo hori. Nola motibau ditzazkegun aurrak hortik. Eta ez beldurretik edo saria lortzetik edo dena alakoa. Ze konbentzituta nago edozein guraso edo zitzaiek alde batea utziko lituzkela platerontako edo karrilontako estilo eta forma desberdin horiek alde batea utziko lituzkela, ziurtauko bagenduke gure seme alaba jatorra izango ala, respetuzko izango ala, ikasiko ula, hori seguru ukiko banuke, hau utziko genuke, berka hemen inork ez deu disfrutatzen. O batentzako plazenteroa da, garrasika eta mehatxuka eta zigortzen ibiltzea. Ez. Beraz, falta zaiguna da ziurtatzea eta konfiantza hori ukitzea, bide hau soltatzen baldin badet, beste bide batek ere eramango naula ni bilatzen deten eta aporta hona dizkioten balore edo kualidade horiek transmititzen jakingo deula. Orduan, hortikan hau indartu nahi baldin badeu, beste platera hau, egia da, orokorrean ez deula jaso. Ni behintzat ez dut jaso, ez nire hezkuntzan, ez gizartean, ez familian, ez da karreran ere. Ibilbide hau indartzeko eta ziurtatzeko aspektu askoik. Orduan, goazen ikustea, bide hau landu nahi baldin badeu, zer dan egin dezakeuna, nola indartu dezakegun, eta hemen eretzako izan da, deskubrimentua esan denean, ez da, komunikazioz bortitzakien topo egitea, komunikazioz bortitzak hau dalako laguntzen duna, indartzen eta helburu bezala, erramienta konkretuak jartzen bide hontako. Eta erramienta konkretu horietan, ez dago besteik, entzutea baino entzutea zer? Lehenengo ni neu entzuten ikastea, ze pasatzen zaiten, nire aurrak gaueko amaretan obera ez du niahu nahi. Zeratik jartzen nahi zen, que me subo por las paredes, hainbat egoeratan. Hori entzutea eta ulertzea nei zea izait gertatzen. Aurrak
belarriak itxik duenean ez duenean hitz egin nahi, niretzako importantea da hori. Edo erantzun bortitz edo borde bat. Da honean, edo gure semelak txulito jartzean nian. Nei ze pasatzen zait. Hori entzun da ulertu nahi dut. Lehenengo. Beraz, lehenengo herramienta, amendik juteko, beste zer egiten hasi aurretikan, da, praktikatzea eta ezagutzen hastea, nei, hemen gauza pasatzen zaizkit eta nei pasatzen zaiten hau neria da. Ez da nire seme-alabana. Naizetan nire seme-alabanak ez nahi izan oheratu, edo txulito jarri, edo txokolanak ez ditu nahi, edo koartua dauka leonera bat ezela. Nei pasatzen nahi zaitena neria da eta asumitzea nei pasatzen nahi zaiten hori eta hori zaintzen ikastea izango zen lehenengo herramienta guraso bezala, bai? Baina bigarrena baita ere da ikustea, ta nola entzutet, ta nola ulertzet, da nola deskubritzet nire seme-alabai pasatzen nahi zaiona utzipakian, esaten bali mait, o marimando nazea, o munduko amaitxarren nazea, edo ez naiz dutxauko, edo jasozuk, porque nik ez te jasoko, edo ohera juteko zan da hoian saltoka da bilenean. Aurrai ze pasatzen zaio hor, entzun, ulertu, deskubritu nahi dut, nire aurra zertazina da on, iten nahi dan jokaera hori baina aratago. Ze orokorrian, ataskatzen gea, eta berri irudi honek laguntzen digun, situatzen pixkat, ze esan nahi deten ulertzea eta ezagutzea bere jokara baina aratago. Izeberg hau ikusten baldin badeu, hemen, itxasontzi baten jungo baginan, ikusiko gendun izeberg honen zati hori. Zatitxo bat ikusiko gendun, bai? Eta segun nik ze esperientzi dazkaten, izebergak ikusten, esango nun, hazi izeberga, kristona, diala, ze. Baina igual, nerekin dijoanak, ikusi du, beste ez dakiz zer, hau ze txerrikeia, ez da inbestekua. Hori, asko sobiabak ikusi jut. Bitok gauza berdina ikusten nahi gea, baina oso desberdin epaitzen edo baloratzen nahi gea gauza berdin hori. Bai? Kontua da, gu zati hause bakarrik nahi gehala ikusten, eta honi izeberga deitze joula, zatitxo bat bakarrik ikusten nahi geanian, eta gaina bakoitza bere interpretazio eta baloziekin, non izeberga hau dana da. Zati honi biztan da honai, agerian da honai, eta gaina ikusten nahi nezen alderdiai. Bai? Eta horri zati jo izeberga. Fijauz da ikuste ez da zati hori asko handioa dala, biztan da hona baino. Eta batzuk igual esan dezakeula, gaina ikuste ez da askoz politikoa da, biztan da hona baino. Orduan, hau, gizakionkan trasladatzen baldin badeu, eta esaten badeu, eta zer daba entzun da ulertu nahi detena. Lehenengoa esan deunean, lehenengoa zen ikustea eta ulertzea eta entzutea nahi ze pasatzen zaiten. Nire aurrak ogeratu ez dunean nahi, edo itzein nahi ez dunean, edo ez dunean kasu iten. Entzutea eta ulertzea izango zen, ni pertsona bezala, askoz gehiago naizela, nire ogro batea baldin bada ere, o garrasika edo mehatxuka baldin banabil, hori baina askoz gehiago naizela, biztan eta agerian da ona, hori baino, zerbait gehiago naizela, ikuste ez dana. Eta ni gaueko 10etan, garrasika baldin bano, umeako eratzeko, eta perlita galantak botatzen nahi baldin banaiz, momentu hortan, gero erajuten naizenean da mutzen naizena, eta nola jarri naizen, da ze disgusto hola eratzea, porque, bale, agerian da ona, baino zerbait gehiago baldin banaiz, eta hola jarri baldin banaiz, da momentu hortan behar bada, desesperauta neolako, nekauta neolako, agobiauta, ja kokoteaino. Eta hori da igual ikuste etzana, ze hori nire barruan sentitzen nun. Gehi, ze gehiago dago, bero, sakono zer dago. Nik deskantzua behar detela. Edo nik existitu nahi detela, ama oatia izatea baino aratago. Ta jazta bien, egun guztian ahola, umiago, umia bera, prepara, areakarri, bestea. Eta nize, desiatzen no, umiako beratzeko eta jarrato bat aukitzeko.
O lotatzeko, o talbizte ikusteko, edo bikoteak egiteko, edo gustatzen zaiten hori, o pendientea gatena, urrunguneko. Eta nadalako hori, baina ja, nik existitu nahi dut. Nire gauzake kontutan hartu nahi ditut. Eta ikusten eta ume hauek ez diala horatzen, ja, urdutik hartzen nahi naiz, agobiatzen nahi naiz, eta ja, asarrena. Eta hori ez da ikusten da, nik deskantzua berdetela, nire burua zaindu nahi detela, nik existitu nahi detela, o ziurtau nahi detela, umei ere eskeniko dietela, lo deskantzuik onena aportauko dietela, bereien deskantzuan urrungo gunean, hanik eta onduen funtzionatzeko. Hori ez da ikusi. Ikusi dana, soilik da, jarri naizela, eta esan ditutela, eta inditutela, bai? Orduan, lehenengo gauza hasi gaitezkena aplikatzen edo behiratzen, da, bale, bani izeberg hau bezala, gustatzen eta izkiten gauza horien gitetutenian, edo eraginkorraz izan indetena, edo danadalako hori, bueno, hasi nahieke behiratzen eta entzuten ulertzen, ze pasatzen zainei egin deten hori, baina, zako nago, berago, atzeago. Eta hor, hasi gaitezke ikusten, nire sentimentu edo sentsazioak, eta nire beharrak zein dira momentu hortakoak. Deskantzua, nire burua zaintzea, nik ere existitzea, menurtu nizkiu batzuk, egoera konkretu hortan. Baina egoera bakoitzean dago, niretzako importantien aspektu horiek eta ez daudenak. Zainduta edo asetuta nahiko nituzken bezala. Hau, esan dugu, lehenengo, entzutea ni neu, ezta? Baina esan dugu baitere, eta ze pasatzen zaio, nire semea bai, iten nahi dan hori egiteko, oin berko luken hori ez iteko. Hemen, berdin, hemen dao, nire seme alaba jokaera konkretu batzuk egiten, oian saltoka daola, ez dula dutxau nahi, anaia xerikatzen nahi dala, etxeko lanak ez ditula egiten, hori da ikusten nahi geana, biztan daona, agerian daona. Eta horren arabera, astegea esaten, eske tokapelataz bada, egoskorra da, ez du kaso egiten, alperra da, porque eske ya está bien, ikasin berdu, bestiak... Eta ni hain naiz, izeberg hau bezala, baloratzen, ebaluatzen, epaitzen, ona dan, txarra dan, ondo don, gaizki don, politia dan, ez dan. Bale? Orduan, nire seme alabak ere bere jokaera batzuk eukitzen nahi da, edo jarrera batzuk eukitzen nahi da, eta gu heldu bezala, ataskatzen gea, soilik, behiratzen deunean egoera hori, iten nahi dan jokaera hori, ebaluatzen, interpretatzen, eta hori aldau nahian. Non, ez gea jartzen, entzuten edo ulertzen, gure seme alabak ere, jokaera konkretu hau baldin mauka, jokaera horren atzean, niei bezala xe, berak ere, sentimentu, sentsazio edo bizipen edo esperientzi bat eukitzen nahi dela, egiten nahi dan hori egiteko. Nik nire garrasiak edo zigorrak edo buiak atatzen dituten bezala. Bale? Orduan, ze pasatzen zaio nire aurra oian saltoka baldin badabil gabeko marretan? Eta hain nahi ni, senyora, segi nota, ez pasarota juten, behar bada, kristone honezina dakala, edo ez dakala logureik, edo, behai ere, retatze jola, ikustea nire makau esateko, bani beste bingo dut, zei nola ida sentitzen, eta ze behar du aurronek. Zerren bila dabil, oian saltoka dabilenean. Behar bada dibertsioa, ondo pasatzea, behar bada denbora pixkat luzatzea, familie edo gurasoekin egon nahi duen denbora hortan, behar bada ikusia izan nahi du, eta ez baldin baitu olako trastadak edo gauzak egiten, txintxo, mak esan dagoa, edo txek esan dagoa, ez baldin badu, eratzartea, eta orduan jarraitzen du berdin, bera ikusia izan gabe, edo berak ziurtau gabe, beretzako nahiko luken hori, gauza asko pasatzea dago, eta ume edo egora konkretu bakoitzean, propioa, berezia. Orduan, entzun da, ulertu dezakeguna da, jokaera hori epaitu eta interpretatzen jarri ordez, horren azpin edo horrekin esan nahian dabilen hori deskubritzen edo esploratzen hasi gaitezkela behintzat. Ze soluzioak edo irtenbideak etorriko dira eta gaina irtenbide elkar edo denontzako onuragarriak dian irtenbideak etorriko dira, nere hau eta bere hau
deskubritu edo ezautu edo ulertzen deun momentuan. Ze ona ez pagea geisten, bi hauekin, ikusten nahi gean horiekin, bi opzio bakarrik daude. O lotatzezea, o etzea lotatzen. O neriak inertetzet, o zuriak inertetzezu. O nik irabaztet, o nik galtzet. Bi aukera bakarrik daude. Hor. Eta sarritan, ikustetenean, ai, ez, hau gola ez, porkola izan berzun, porkola segitzen mau. Aigea burrukan, ea zeinek irabazteun, zeinek galtzeun, aber zeinek dakan arrazoia, zeinek ez. Eta hortikan, soluzio bat irten gau, ez dakigu zein, batzutan behar badaguk irabaziko dugu eta lotu dugu umea horatzea, baina ala eta guztize ez da satisfatoioa, ze horatzen naizenean, no, ja, baina eske hola horatzia egunero, eta egunero gauza berdinakin, ja está bien, ez? Beraz, lortzen baldin badeu ere, ez da, plazenteroa, edo lasai, edo gustolatzen gaituna, eta imagina orduan, ba umeak beriak inerten baldin badu. Ja, hor ja zerbituta gaude. Vale, orduan, pista bezala, ulertzeko ze batzuk esango zuen, jo, baina hori, nola itea ba, jokaera horren baina atzeago da hon hori. Bueno, pista kortiz dihoaz, eta gaurko saioa oso konpromitua da honez, pinturitak usten jungo naiz, eta gero nahi ez duen nahi horrekin, printzipioz jokaeran atzean, bai o bai, emozio, sentsazio edo sentimentun bat badakaulako eta badakalako besteak ere, kasu honetan seme-alabak, bai? Baina sentimentua, baino gehiago interesatzen zait, bere sentsazio horre baino, edo neriak baino, eiten deun gauza guztien atzean, behar batzuk daude, hemen fondoan, profundoan, sakonean esan detena, zer bultzatzen gaitu garrasitea, ai, deskantzua berdetela, zer bultzatzen jo saltoka ibiltzea, divertitu nahi dula, edo berak ere existitu nahi dula, edo ikusila izan nahi dula, edo, hori da, bultzatzen diona, kanporatzen da noiri. Eta hori da, hortikan topauko ditugu irten bideo soluzioak. Beraz, pista bezala, hartzen bali maizue diaposita hontako mezua, gizakilok egiten deun gauza guztien atzian, behar batzuk asetzen nahi gea. Ez du beste ezer iten, beharrak asetzen saiatzea baino. Eta beharrak esatetenean, hau da, Marshall Rosenberg erabilizun terminologia edo kontzeptua, ezta? Beharrak dia nire baloreak, nire aneloak, niretzako importanteak dian aspektuak, baino niretzako importantea izalaike oporrak hartzea ja, bihar hartuko ditut, baino ja, oporrak behar ditut. Ez da oporrak behar ditut behar bat. Seme-alabak esan dezakete, ni mugikorra behar dut. Ez da behar bat mugikorra ukitzea. Orduan, esaten daunean beharrak zertan aizan Marshall behar kontzeptuakin. Dia behar unibertsalak. Unibertsalak non tribu baten jaioak izan, edo oihartzunen jaioak izan, denok konpartitzen ditugunak. Sexu batekoak edo adin batekoak edo berdin du zer legiotakoak, denok konpartitzen ditugun behar unibertsalak. Eta ja, oporrak hartzea, behar bada igual danok ez dezue ber. Seguru danei gaizki ditzeko gulako entorko, baina danak esango du, ez, bani, ez daka problemaik, oporrik gabe jarritzeko. Edo, denok mugikorra behar deu? Eta hemen iruditzegu ja, ba uste baiet, porque, ai ama nola gauden. Ja, tribuan mugikorrakin daude? Ez, orduan ez da beharra. Vale? Orduan, behar unibertsalaz ari baldin bagea, behar horiek asetzen ari gea, o asetu nahian gabiltza, gizaki guztiok. Kontua da, behar horiek asetzeko erabiltzen ditugun moduak, momentuak, forma horiek, batzutan eraginkorrak diala eta eramaten naula behar hori asetzea, eta beste batzutan, erabiltzen dituten moduak behar horiek asetzeko, ez diala eraginkorrak, ze ez lortzen inaeten hori, edo traketsak diala, torpeak diala, nire modu horiek,
eo inkluso mingarriak diala, niretzat edo besteentzat sarritan. Bai? Hau da, garrasiten nahi naizenean, bai, garrasi hori da nire intento bat, saiakera bat, nire beharren bat asetzeko. Niretzako importantea dan aspektu bat zaintzeko. Lehen osan deu, deskantzua, nire gure existitzea, nire gure zaintzea, bale? Guai, eraginkorra da? Ba, askotan ez, eta eraginkortasuna lehen osan deun terminologian egiten baldin badeu, harremana zaintzea aldun eta horra, ba, ez. Mingarria da? Ba, bai. Askotan bai, otorpea da, bai? Orduan, erabiltzen hain naizen jokaera edo jarrera desberdinekin, hain naiz modu batzutan eraginkorretan eta beste batzutan trakets, mingarri edo inkluso tragikoetan. Ze gizakiak horrela funtzionatzea egin nahi eta bestela behiratu gizarteai nola da hon. Hainbat eta hainbat gauza egiten nahi gizakiak, askotan inkluso tragikoak izatea iritsi daitezkenak ere. Baina hori hola egitea bultzatzen gaitunak, gizaki bezala gure funtzionamentuan dia gure behar, edo gure anhelo, edo gure aspektu importante horiek. Unibertsalak dianak. Oraino, bateagoaz? Vale. Bukatzen jungo naiz eta gero jutezate galdetzen edo ekartzen egoera konkretua dauzkatzenak. Vale. Orduan, hau jakinda, printzipio hau jakinda, Marshallek esaten zuen. Bueno, baina egoerako ataskatsu baten zaudenean, bi aukera dazkatzu. O jutegea lortzea ni nahi deten hori, nire seme alabakin, eo, ju nahi det bilatzea, banoa, entenditzea eta ulertzea eta ezagutzea zea izaigun pasatzen hemen, zuk hortzak garbitu nahi izateko, eta nik egunero garbitu, espazio garbitzen. Hori ulertu nahi dut, hori deskubritu nahi dut. Horre bat egin nahi dut zurekin. Bai? Bi aukera dauzkat. Eta orokorrean, eta hezkuntzan ere, eta familian gurasoak ere petzatzen duelako eguneko gota ordutan erakusten egon berdeula, zituin berditugula gure seme-alabak, ba, klaro, lehenesten dugu edo prioridadea ematen diogu aurrak hezitzea, edukatzea. Aurrak hezitzea erresa da, nik nahi baldin badet zu dutxatzea eta zuke dutxatzea jo nahi baizu, ba ze erresa, ze ondo. Jazta? Hezitzen nahi naiz, higienea, eta bere gorputza zaintzea, eta ardurak hartzea, eta beak ere kolaboratzea, ze bera edo dago, eta hola hezitzea oso erresa da. Guain, nik nire lehentasuna jartzen badet, lehenengo, ondo, asegura badet, ondo hezitzen nahi naizela. Klaro, ze pasatzen zain nik ez dioten, segi dutxa. Eta horrak, ez den nahi, gero, ez dator. Orduan, ni baldin manao lehentasuna eta prioridea jartzen ez zituin nahi detela, ez ezko honen aurrean nahi zertengo zait. Lehenoko zerrenda hori, hemen platerontakoa. Nora ez, segi dutxatzea, porque dutxatzea importantea da, porque eta hasieran, bueno, jarriko gea, ez, gure argumentuak ematen, eta hala, venga, eta, suabe, eta goxo, venga, jolastu ingo dugu gaina, tengo dugu eta, bani joa, enkarrilatzen, bai? Zeatik, nire helburua dalako aurra hezitzea, edukatzea. Besteak ez du nion hori nahi, batzait beste armai gelditzen, dazkiten, poltsikoan eta nire hezkuntzan eta nik barnerauta dazkaten, estilo horiek martxan jartzea baino. Bat, bestea, forteo, suabeago, berdintzait, baino bide hontakoak. Bai? Orduan, konflikto berdin hortan hau, eta nire prioridadeaz baldin bada hezitzea, beste prioridadea da, bueno, ba ez nijoa lortzea ni nahi deten hori. Lortu nahi detena da, lehenengo behintzat, sintonizatzea, ulertzea, bat egitea, deskubritzea zea izaigun pasatzen hemen. Hori nire prioridade bezala. Por supuesto, ez detela alde batea usten, nahi gustauko litzaiaken hori, eta horrea gertura nahi dut, edo. Baina ez da nire objektibo prioritaioena, hemen. Nao, sintonia hau edo elkar ulertze hau ezagutzen. Orduan, Marshalen esaldia hortizikoan, lehenengo
konexioa edo lotura edo sintonia hori, eta gero heziketa. Ze hau ondoren, heziketa, edukazioa bakarrik etortzea kasi. En cambio, amena honian, ataskatzeke hemen, eta hemen ez da bazgerin, heziketa, ez sintonia, ez roiona, eta ez ezer. Bai? Bale, orduan, lehenengo galdera da, zein da nire intentzioa, hain naizenean, itzein inbarte zurekin. Edo, segitutxa, edo, inau, ze intentziokin hau, lortu nahian niretzako nik garbi ikusetena ondo daula eta hori lortu berdana? Edo, nire intentzioa da, lotura. Vale? Hau beste pildora bat, importantea, nire ikuspuntutikan, eguneko momentu desberdinetan txekeatzen junaitekena, nire barruan. Eta batez ere, seme-alabekin zerbait eta hitzein nahi baldin badet, edo zerbait adostu baldin badeu, edo zerbait eta hitzein behar baldin nao, amen nao, edo amen nao. Vale? Ze honek bide batea emango nau, eta honek beste batea emango nau. Bilak ez dira kompatibleak. Beraz, aukera behar dut. Onan joa, eta esan deu, hau inoz diu debekauko, egin dezakegu, badakigu, sumitu beharko ditugula, honek dauzkan eskutik dihoazten aspektu horiek, eta amendi bali joa, barduan, asegurauko gea, behintzat, harremana zainduko deula, eta harremana zainduta eta konexioan eta ulertuta bali magaude, ze pasatzen zaigun, askoz gertu gogoengo gehala, lortu nahi deun hori, edo irten bide bat, elkarrentzako onuragarria edo benefizioa izan daitekena. Bai? Hemen falta zaigu konfiatzea, bai, posible da hori? Eta posible balima, eta nolaitea hori? Bale? Orduan, nolaitea hori pista batzuk botatzen jun naiz ja oinartekoan, eta laburtzeko izango zen, ona etorri nahi baldin bada, benetan zintzeroa baldin bada, honestoa baldin bada, bai, lehenengo nahi dut sintonia hori edo bat egite hori. Horren bila baldin bani joa, hasiko naiz neretikan. Nahi ze pasatzen zait, ikustuten ez du nia hortza garbitu nahi, kezka bitu naiz, prekupauta no, bai, hau behota no, bale. Zehatikan, ostras, ez dago importante dalako, ama bezala, ziurtatzea, nire esku dauna ingoetela, nire aurrak bere osasuna ere zaintzeko, nahi eterako gaina, beak bakarrikan egitea, eta beak ere burua zaintzea, eta ardura horiek hartzea, bale. Eta bain ze pasatzen zaio nire aurrai, ez badu nahi hortza garbitzea. Jokaera horrekin ze behar asetu nahian dabil. Igual perez emate jo, igual gauza divertidoekin nahi ditu, eta ez da bat ere divertidua. Una torri hola. Edo igual ez dio zentzuik bilatzen, ze behak ikuste hortzak txurila dauzkala. Hortza garbitu, zertako zen txurila dauzkat. Txantxarra harten goizu. Txantxarra, ez dio zentzuik bilatzen. Ni pai, guraso bezala, ze esperientzi bat eukidet, ze badakit zer dan hori, mina sentitzea, edo ordaintzea, edo dentitiztanean egotea, edo, bai? Orduan, nik bizi esperientziru daukat, baina aurrak ez. Orduan, ze pasatzen zaio ez garbitu nahi izateko? Pereza, dibertsioa bilatzeu, ez dio zentzuik bilatzen, nekatuta dago eta apoioa laguntza edo gauzak errestasunetik egin nahi ditu, edo badaki hortza garbitzen baitu jagoera dijoala eta ez du nahi eta luzatu nahi du eta ez da hortza garbitzearen, da urrengoa datorrena ez zehatzearen, edo ze pasatzen zaio, bale? Orduan, pistak ambulantzeko izango da lehenengo ni aklaratzea, nire intentzioa hemen dago benetan, bai? Bale, orduan, oin, behiratzen naiz, ze pasatzen zain nahi, eta aurrei ze pasatzen zaio. Eta ze pasatzen zaio hortan, pistak izango dira, bere emozio eta bere beharrak. Bale? Oain, bere beharrak baldin badia nekatuta dago eta apoioa eta laguntza behar du, eta nik, ziurtabi nahi dez, bere osasuna ere zaintzen deula, ze estrategi eta ze soluzio topo ditzazkegu. Beira, oso nekauta zaudenean, bera, egun horietan txanda pasa ingo deu, eta bestetan egingo deu. Edo, ez txanda pasa ez. Oso nekauta zaudenean, iruditzen zaizu, ni neu garbitze eskitzutela, eta zu ere gogotsu eta indartzu zaudenean zeureka gauzitezula, edo, ze deu erresteko? Zuria kontutan hartzeko eta neria ere ez alde batea uzteko. Bere kontua baldin bada, ez ditu garbitzen, ze ez da bat ere divertidua, eta ni gauza txekinak eta entretenigarriak nahi dut, eta hortza garbitza azpergarria da. Bere esperientzia hori baldin bada, eta nik ez soltau nahi, baina eske beti ez dinda gauza divertidu egin, da divertidu egiteatik hortza garbitu gabe gelditzea, ni ez nahi lazai horrekin. Bale, orduan, ze proposau dezakegu, edo ze bila dezakegu? Hartu dezakegu tarte bat ikusteko hortza garbitzea, nola indezakegun hori divertigarri?
ideiak dazkatzu, nahi dituzu nire ideiak, iruditzen zaizu garbitze deula eta muekak jartzen, aberzeinek parreztu niten, jolastu dezakegule espiluen aurrean, edo etxian pase de modelos bat itede hortza garbitzen goazen bizartean, pasillotikan, edo musika jartze dugu, edo besteat, zer, bale? Bardunean, nire beharra zaindu nahian, eta zureare inporta zain, zurea zein dan hori deskubritu ondoren. Bai? Osea, pista bezala, horti dijoa, jarraituko nuke, baina ikustet ordua ere, gaina datorrela, orduan pixkat iriki nahi detoin, oain arte entzun dezuenakin, nuntza bete ze galdetzeko goguakin, zerrek nahastu zaituzte, edo ze plantean nahiko zendukete. Zei animatzea. Bota. Ikusten dut, ondo ikusten dut, gazta behar hori, jakite zein den behar hori, identifikatzea. Entzun dezue? Berantzako, bueno, ulertzen dula, oin arteko esantekoa, baina zaila ite zaiola identifikatzea bere beharra zein dan. Bai? Honetute? Beharrak identifikatzea, bai, eta ados nago zurekin, normalean emozioekin, sentimentuekin, bueno, ez gea oso, zango nuke, iztegi emozional edo hezkuntza emozionala handia normalean ez dugu jaso, salbuespen oain, bakoitzak bere ibilbidean zerbait egin badezue, baina orokorrean, gure gizartean edo hezkuntzan eta familian ez dugu euki kultura hau, baina, bueno, pixkanaka sartzen nahi da hau ere, eta gehiago gutxi joki izakegu, oain, beharren kontzeptu hau edo ideia hau edo aspektu hau, nik komunikazioz bortitza ezautu duten arte beste modelotan ez topatu hola eta hola. Klaro hitzik deula beharretaz, baina ez hemen esaten nahi gehan motor edo arrazoi bezala, guri gertatzen nahi zaigunan edo gure jokaerena. Orduan, oso importantea iruditzen zait zure galdera, ja, baina nola identifikatzen dut beharrak, ez dakitenian oso ondo neuke zein dian niriak eta bestenak eta, bai? Bueno, honeke eskatzeu praktika, bai? Praktika eta praktikatzeko egila da lehendabizi kontzeptua ulertzea beharrezkoa deula, eta gero egoera desberdinetan praktikatzen jutea. Nola hain dezakezue hau? Bueno, batetik idea bezala, esango nizueke lehen esan den bezala, beharrak unibertsalak diala, beraz, aseguratzeko modua benetan beharra da noeztan, da ikustea, bale, nik esatena hau behar detela munduko planeta untako danak behar dute, edo ez. Eta beharra izateko zentzu hortan danok konpartitzeko, ezin du beharrak ez daka zerikusirik. Ez pertsonakin, ez akzioekin, ez da leku edo momentuakin. Horrek zezan nahi du, nik esaten malin baet. Ni behar detena da, nire semeak nahi entenditzea. Beharra da edo ez da beharra? Ez da beharra, ze hainaiz inkluitzen nire semeak ni ulertu behar naula. Eta beraz, pertsona darama. Eta esan dugu beharrak ez daramatela. Ez pertsona, ez akzio, eta ez leku eta momentuik. Beraz, esaten behar, eske ni behar nire semeak ulertzen. Eske niztet inporta beste honek ententzea, nire semeak entenditzia hori. Ba, ez da behar bat. Ze, hemen gaudenak, hemen zaudetenak, seguru ez dezuela behar nire semeak entenditzea. Ni bai, niretzako oso importantia da, baina zuentzako da norentzaz. Orduan, nola ailatzen naiz nire beharreta, kendu pertsona, hortikan. Kentzen bali maen nire semia, zerrekin gelditzen naiz? Barkau? Bakarrik? Bai, bakarrik. Claro. Bakarrik gelditzen, zeinek esan dezue? Bakarrik gelditzen gea, nire semeak entzen bali maet, baina ni bakarrik zer da ni neuk behar detena? Nire semeakin zerikusirik ez daukana? Ulertzea. Beraz, nik behar detena da, ulertua izatea edo ulertzea egoera hau. Ta ze honingo liake eta zenbat errestuko liake nire semeak ulertuko balit. Bale? Baina hori da niretzako estrategi edo modu favorito bat nik ulermena euki dezadan. Baina behar detena da, ulermena. Modutako bat da, zerbait ertetzen egunean pertsona, momentua, lekua, kendu hoiek, eta ikusi zerrekin gelditzen zenean, edo beste modu bat behar bada erresago da galdetzea. Eta zertarako balioi nei nire semeak ulertzea. Nire semeak ulertzen bali maet, ni horrek kristona saitasun emateit.
edo seguridadea mateit, hola behintzat, eta ere, bale? Orduan, ni behar detena da, lasaitasuna, ni behar detena seguridadea, eta nire modu preferitua edo favoritua da nire semeak ulertuaz ni lasai egotea. Guain, nola egon naiteke lasai, nire semeak espadu lortzen ulertzea ere. Vale? Eta orduan, oiek dialen osan den bezala, nei pasatzen zaitena, neria da, ez dakazer ikusirik nire semea edo alarekin. Vale? Osea, galdera ulertzeko nola jatzen naiz identifikatzea beharrak, zertarako balio dit, pertsona honek edo honek hau oain hola egitea, eta hor, txeke hau, pertsona ertetzealizun, akzioa ertetzealizun edo momentu doelekurik baldin badarama. Nahi ez du jartzea, egoeran bat akazuna, mira, ni egoera honetan atazkotan oztak izan den beharra. Baina, ni baino gehiago da umea zer behar du momentu hortan. Vale? Zer da egiten nahi dena? Imaginatu, 4 urteko semea, ez du afaldu nahi. Claro. Orduan, nola identifikatu momentu hortan zer behar du. Vale. Zertarako balio dio momentu hortan ez afaltzea. Eta hipotesiak aterako ditugu. Eta ez dakigu hori izangoa noez, ze dakilen bakarra zure semea da. Vale? Baina nik egin dezakedana da, hipotesi batzuk atea, zure barruan zer gertatzen nahi dan, intuitzen hasteko. Eta gero ikusikoet nola txekeatzen duten eta nola baieztatzen duten ala dan edo ez dan. Vale? Baina lehenengo, hipotesiak egingo ditut. Zertarako balio dio zure semeai momentu hortan ez afaltzea? Behantzako, izan daiteke, gero zuk ikusi, deskartatzen jun, ze kasu bakoitzan oso desberdina izan leike. Izan leike, ume batek ez duela afaldu nahi, ze momentu hortan prioridade gehiago dauka behantzako jolasteak jatea baino. Eta ondo pasa nahi du eta divertitu nahi du. Ze gehiago? Nekatu agotea. Nekatuta dao, eta nekatuta da honean, zer da? Matea nahi izan. Bale, beraz, apoioa eta laguntza behar dezake. Bale? Ze gehiago? Ez du gozeik. Eta gozeik ez pau, ze behar du? Jatea bintzat ez? Claro. Behar duna da bere gorputza entzutea eta bere gorputzak diktatzen dio nahi kasu egitea. Ez? Gozea daukanean gorputzak esaten dio, eta orduan jatea, baina gorputzak esaten dio, oain ez izartzen ezer, ez dakat, entzutea bere gorputzai. Claro. Porque ez du nahi, afaltzea sopa, baina galletak nahi ditu. Edo bigarren platua nahi du. Orduan, kasu hortan, zertarako balio dio esatea, ez sopa ez den nahi. Eta galleta janaz, ze behar asetzen ditu. Guk, ze behar asetzen ditu galleta jaten. Gozea, eta ze gehiago. Kapritxua, plazerra, gustoko dian gauzak, sentitzea, saboreatzea. Eta hori ere behar bat da. Plazerra sentitzea. Sarritan helduak deskonektauta edo galduta gaudena. Eta umeak oso presente daukate. Galdera ona. Behar horiek ez baditugu asetzen, gaizki goaz. Da berdina, eta txoin, jarraituko izutela, porque esango zu, ostras, a ber, bai, baina behar horiek, hau da, plazerra sentitzea, gustoko gauzak egitea, Oiek, behar horiek, edo hemen esan dezuena, gozeik ez badauka, gorputzai entzutea, edo apoioa, edo laguntza, behar horiek ez atenditzeakin gaizkigoaz. Ta da berdina, esatea kotxeak gasolina behar du, depositua piztu zait, eta kasain behar ditot, deposito horrei? Kotxeak behar duen hori eman behar ditot? Ez alda gaizki ohituko hola. Ze hau da tortu zaiguna, ez? Umeekin. Berdina, kotxeak behar batzuk dauzka ondo funtzionatzeko. Eta ez baldin baditugu horiek ondo atenditzen, errepidean utziko gaitu. Gizakiok ere berdin. Esan deiun, behar unibertsal horiek, beharrezkoa ditugu bizitza on bat eukitzeko. Edo... Bai, txoin. Ze ez nahi zai, eskertza izut, ze horrela lagunduko hitz afinatzen, esaten nahi naiz plazerra atenditzea. Ez momentu hortan sopa jangabe galleta ematea. Bi gauza desberdin dira. Umearen beharra ez da galleta jatea. Umearen beharra da plazerra sentitzea. Edo bere gorputzak diktatzen dionean gorputzai ematea elikagaiak. Edo apoioa edo laguntza ukitzea.
hori da bere beharra. Ez galleta jatea, edo amak ahora matea, edo ez dakit zer noiz nola jatea. Bai? Orduan, esaten nahi nizenean, atenditzea behar horiek ezinbestekoa zaigu gizaki bezala ondo funtzionatzen juteko, baino modu asko daude, 10.000 modu eduki ditzazkegu bere placer behar hori, edo bere apoio eta laguntza behar hori, edo bere gorputza eskatzen dio nahi kasu iteko, modu asko edo momentu asko eduki ditzazkegu, eta ez da modu bakar bat. Eta aurrak planteatzeigu modu bakar bat, dala, ez den nahi sopa eta galleta nahi dut. Eta nik beste modu bakar bat planteatzen jot, ez galleta ez dizut emango, sopa ez pasu jaten. Klaro, baina bi horiekin jokatzen deu, amen. Amengo ibilbidetikan, aurrak planteatzen diu gauza bat, eta nik emate jot beste bat, eta hor burrukan gaude. Galleta, ez galleta, galleta bai, galleta ez, sopa ez. Bai? Eta hor ataskatzen gea, burruka dakaulako estrategietan, modu konkretuetan, gure beharrak asetzeko modu konkretuetan. Orduan, amen, plazerra nahi du aurrak, gustuko gauzak jan nahi ditu. Eta nik esatet, ja, baina ni ez nago lasai, eta seguru ama bezala bere osasuna ondo zaintzen nahi zen, beak nahi duen gozo hori janaz, ez di joan ere kriteriokin bat, bale? Orduan hor, eta bideo hontan, eskertzizut galdera hau, porque bideo hontan mugak jarri ditzazket. Mugak jartzea ez da bortitza. Kontua da nola jartzen duten muga hauek. Eta muga hauek jartzen baldin baditut, lehenengo, muga hauek nei zaintzen autelako. Nere muga da, ze beste famili baten, o inkluso famili berdinean, pertsona desberdinek, heldu desberdinek, ema jozu gehiago, total, ez du mitza bezauza janezala. Eta beste, bai, nola ba, hola nola. Bai? Orduan, muga desberdinak eukiko ditugu helduak, ze pertsona desberdinak gea. Eta bakoitzaren erreferentziak eta bakoitzaren mugak oso desberdinak dira. Orduan, ni ama bezala baldin mano hemen, entendiz ere izan da, umeak jan nahi dula, gauza gozoak, plazerra matillonak, bere gustokoak, bere desioak eta nahiak ere kontutan hartzea nahi handabilela esaten nahi da, hori ulertzet, eta ni neria ulertzetena da, ez, ni ama bezala ez nahola lasai eta seguru nahi dut, emate joten elikadurak ere, bere ongizatean eta bere garapenean lagunduko jola. Orduan, muga jarri nahi baitoin hemen, nire beharretatik jarrik dezaket. Bida, me edo ala ba. Entenditzet, zuk esan aladan estan, porque hemen jute dia baita ere afirmazioekin, ja, zu nahi dezuna jan nahi dezu beti. Ez. Entenditzetena da, zuk esan aladan estan, momentu hontan, gauza gozoa, gustokoa, plazerra matizuna jan nahi dezula. Eta sopa, ez da, precisamente, zuri hori emango izuna. Eta horretik eskatzea zu gaieta? Gustatzen zait, zuk ere eukitzea zure gusto propioak eta horren alde burrukatzea. Honekin batea, ni kezkatzen hau, oain gaieta jateak, ze seguru nahi dut zure gorputzei emate eskiotela, ama bezala, behar ditun elikagai guztiak ondo azteko. Ze iruditzen zaizu, gaieta hori gordetzen baldin badeu, gorputzai eman arte beste zerbait, indartxu eta ondo eta osasuntsua azteko, eta ondoren gaieta hori jaten badeu. Edo sopa ez baldin bada zure gustokoa, ikusi ezagun, ea guardiko sobraren bat, zerbait osasuntsua dana, eta zuretzako gustagarria izan daitekena, jan nahi dezun. Eta orduan hor, bilatzen jungo gea, zurea, plazerra, kontutan hartze, rekonozitzetu, lertzet eta aldi berean, guazen ikustea noiz eta nola. Bai? Erantzun dizut? Bai. Benga, beste galdera bat eta bukara emango jau, ze jun behar naiz gaur ziztu izian. Beste galderaren bat? Nik ez dut oso ulertzen zigorra eta sari eta ondorion arteko muga hori, eta horren arira, sopa eta gaietan arira negoziatzen badezu, benga, bakira sopa pixka jan, eta gero gaieta jango ezu, ez zaude saritzen gaietarekin sopa jatea. Galdera ona. Lehenengo guazen argitzea hau, ze askotan eta pedagogikoki gaina eman deu azken urtetan olako giro bat, ezta? Zigorrak ez, ondorioak. Zer da zigorra eta zer da ondorioa? Ondorioa, niretzako, nik enkajatzen duten paradigman, ondorioa da ondorio zuzena, naturala. Hau da, ez paet jaten,
zein da ondorio zuzena? Barkatu? Gosea, pasa dezake dala. Ez dakit ala izangoa, no ez? Baina gertau laike. Ni zazpietan hasten bali mazinea eta zazpiak eta laurdenean sartzen bali naiz, zein da ondorio zuzena eta naturala? Lehen gordu laurdena galdu indetela. Hotzaiten bali eta txamarraz bat jantzitzen, zein da ondorioa? Ba, igual hotza pasa dezake dala. O igual ez, baina aukera dazkatela. Bai? Hori da ondorio zuzena. Nere ekintzen ondorioz etorriko dana. Aldiz, zigorra da nik jartzen deten zerbait, zuk zerbait ikas dezazun. Zu alda zaitezen, zu konturau zaitezen. Bai? Orduan, espazu sopa jaten, telebista ikusi gabe geldituko zea. Zigorra, ez? Ez da hor, kausa efekto direktua ez da hor. Guain, sopa jaten baezu, orduan galleta izango ezu. Zaria. Ez da ba? Eta orduan esango ezu, bale, eta orduan nuntzeon ba, diferentzia hemen, lehen esan deun hortan. Niretzako gauza bat da, esango izut, galleta hau jaten baezu, sopa izango zu, ze iruditzen zait horrek motibauko zaitula sopa jatea. Eta orduan presentauko izut, bera, sopa jaten baezu, galleta emango izut. Bale? Ze nahi dut, aber horrek motibatzeion eta aber janarazteun horrek. Bale? Eta hemen esaten nahi nintzen, energiatikan etzan horren beste, hori jaten baezu, bai, bestela ez. Bezi da, zuk plazerra nahi duzu, ez daka problema ikan, plazerra izango duzu, osasungarria dan zerbait jatezunean, eta ez pasu jaten, sopa, ez da ezer pasatzen. Ez da, galletakin jate aldun, meintzazeo ze. Ez da ezer pasatzen, ez paezu, sopa nahi, egon lazai, galleta ere jango ez dula eta iritsiko dela galleta jateko beste momentu bat. Baina, esango gunuke, da baldintza bat edo kondizio bat nik nire mugak dazkatena. Oda, 18 urtein arte ezin dezu euki karneta, zigorra da. Ez, da baldintza bat, 18 urtein arte iruditzeit zaudela preparauta edo ez dela izango egokiena karneta eukitzeko. Eta ez da, 18 urte eskatzulako, oin saria, karneta atea zakezu. Ez, da, prozesu hau eman behar du, hau gertatzeko. Hemen, gaietakin ere berdin plata dezakegu. Eta honen erantzuna, baina hori ez ala txantajea edo ez ala saria, norbere barruan dao. Ze oso, iztegi aldetikan erabili dezake txan esan da, baina nire barruan nahi baldimana izau iten, bai, porque hola, jateun, hortik nahi baldimana naiz, por supuesto, errepide ontakoa izango zala. Baina, ni lasai baldin bado eta nire muga bat baldin bada, ezin detutzi hau horla egiten honeatik eta honeatikan, baina ez da baldintza bat, ondorio bat, hau itemazu hau emango izutelako, simplemente hau eman beharra dago, hau gertatzeko. Erantzun dizut honekin edo... Eta bukatu behar dugu. Bukatu behar dugu. Hasieran esan dizuten bezala, zerbait goze gehiago gelditzen baldin bazaizue, oin sopakin egin eta galletakin. Saltze hau dezakezu interneten, hartueman.com, nire web horria, atxekin, hor artikuluak, konferentzi edo, itzaldin batzuk ere bideoan badaude, zutani jolasa, bibliografia, liburu, komunikazioz bortitzen inguruko, liburuen inguruko zerrenda bate bai, hor uste zaituztet, eta disfruta hau, zuen seme alabekin, eta datozen oporrekin, bali mauzkatze. Karkasko. Bai, karkasko. Karkasko.